Abanto Zirbena historia berezia duen udalerria da. Industriaren seme-alaba gara, lan gogorrarenak, leku askotatik ona etorri ziren belaunaldien ondorengoak hemen zerbait eraikitzera. Eta hala ere, guzti horren erdian, euskara ez da desagertu. Atzera egin zuen, bai, hamarkada luzez txikiagoa bihurtu zen, baina bizirik iraun zuen. Eta azken 35 urteetan, gainera, hasi baino ez da egin. Horixe da gaur hona ekarri gaituen historia. Datuak oso argiak dira. 1986an, Abanto Zirbenan 430 euskaldun zeuden, biztanleen 105. Gaur egun 3000 baino gehiago gara, udalerriko biztanleen 132. Belaunaldi eskaz batean, hiztun kopurua 6 aldiz handitu dugu. Hori ez da kasualitatez gertatzen. Familiak, komunitatea eta erakundeak norabide berean aritu direlako gertatzen da, jarraikortasunez eta konbentzimenduz. Abanto Zirbenan euskara ez da inposizio bat, ez da moda bat ere. Gure herriak egin duen hautaketa bat da, belaunaldiz belaunaldi berritzen den hautaketa bat. Gaur, egun, 1000 ikasle baino gehiago ditugu de ereduan. Hau da, irakaskuntza guztiz euskaraz jasotzen dutenak. Udalerri honetako hauraskok euskara dute ikasteko hizkuntza naturala. Lorpen aparta da hori eta hala aitortu behar dugu, baina aldi berean hurrengo erronka ere planteatzen digu eta horri erantzutera dator gaur aurkezten dugun programa. Familian Euskaraz Blai programa, ideia simple baina sakon batetik sortu da. Hizkuntza bat bizirik mantentzen da, jendeak gustura erabiltzen duenean, ez derrigortuta erabiltzen duenean. Horregatik, programa hau ez da hezkuntza sistemaren luzapena. Ez dira eskolak, ez dago etxerik, aisialdia da, jolasa da, familiarekin arratsalde bat gustura pasatzeko aukera bat. Hemen, euskara ez da helburua, giroa baizik, eta alde horrek dena aldatzen du. Programa hau, gure euskararen erabilera sustatzeko 7. planean kokatzen da. Udalaren hizkuntza plangintzaren 7. zikloan. 7 plan, 7 lanaldiren emaitza, helburuekin, jarraipenarekin eta baliabideekin. Indarrean dagoena 2024an onartu zen eta 2027 arte luzatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiaren babes ekonomikoarekin. Arlo honetan dagoen jarraikortasuna ez da kasualitate bat. Zalantzarik izan ez duen borondate politiko baten ondorioa da. Hizkuntza plangintza gobernuaren ardura dela ulertu duen borondate politikoarena. Azpimarratu nahi dut, halaber, ekimen mota hauek posible egiten dituen erakundeen arteko lankidetza eredua. Eusko Jaurlaritzak markoa ezartzen du, helburu orokorrak zehazten ditu eta sistema osoaren koherentzia bermatzen du. Euskadi osoan. Bizkaiko Foru Aldundiak baliabideak jartzen ditu eta udalei laguntzen die. Eta udalok lurraldean gauzatzen dugu politika hori auzoetara eta familiatara eramanez. Erakunde bakoitza bere tokian. Bakoitza bere eginkizuna betez. Horrela eraikitzen da politika publiko sendo bat. Horrela lortzen dira denboran irauten duten emaitzak. Horixe da politika on batek duen bereizgarria. Egoerak aldatu arren, funtzionatzen jarraitzen duela. Oinarri sendoetan eta erakundeen arteko konfiantzan eraikita dagoelako. Programa diseinatzerakoan kontuan hartu dugu udalerriko 3 auzoetara heltzea. Gallarta, Sanfuentes eta Laskarrenasera. Euskara guztiona izan behar duelako eta udalerriko bazter guztietan egon behar duelako. Ez dugu nahi, Abanto Zirbenako familiaren batek, pentsatzea hau ez dela berarekin doan zerbait, denontzat da. Etxean euskara erabiltzen dutenentzat, ulertzen duten baina erabiltzea kostatzen zaienentzat eta hurbildu nahi dutenentzat. Euskara Euskal Herritar guztien ondarea da eta Abanto Zirbenan hala sentiaraziko dugu.
Amaitzeko, funtsezkoa iruditzen zaidan ideia batekin geratu nahiko nuke. Larunbat arratsalde batean, familiarekin euskarazko jarduera batera etortzea, eguneroko keinu txiki bat da, baina aldi berean esan nahi handikoa. Gure herriaren ondare baliotsu bat, bizirik eta hazten jarrai dezan laguntzea da. Horretarako ez da hizkuntzalaria izan behar, ez da aktivista ere. Nahikoa da erabakitzea euskarak, zure aisialdean ere baduela tokia. Eta gu, hemen gaude, hori errazteko. Udaberriarekin batera, familian euskaraz blai egitasmo berria iritsiko da Abanto Zierbanara. Gure helburua da, jarduera hauetan partxan hartzen duten familiek, sentsazioa izatea euskararen barruan daudela. Erabat, inolako ahalegin berezirik egin gabe, edo inork ezer frogatzeko eskatu gabe. Programa hau planteatu genuenean, galderatxo batzuk egin genituen. Zer gertatzen da euskararekin, eskola ordua amaitzen denean, edota non dago arratsalde libretan, asteburuetan, familiek plazerutzez aukeratzen dituzten jardueretan. Eta erantzuna zintzoa izan zen, gutxitan gertatzen da. Eta horrek badu garrantzia, aisialdia ez baita denbora hutsa. Aisialdean eraikitzen da nortasuna. Aurrek bertan ikasten duten zer gustatzen zaien, nortzuk diren, zer komunitateetako kide diren, euskara denbora horretan ez badago, zerbait funtsezkoa galtzen ari gara. Horregatik programa hau ez da eskolaren lusapena, baizik eta kontrakoa. Euskarak ikasgai izateari utziko dio esperientzia bihurtzeko. Jarduera hauetara etortzen diren aurrek ez dute euskara ikasiko. Euskara erabiliko dute, euskaraz egingo dute barre, euskaraz konponduko dituzte planteatutako enigmak, edota euskaraz dantzatuko dute. Eta horrek usten duen arrastoa guztiz desberdina da. Klasean ikasten denarekin alderatzen baldin badugu. Programa hau hasiko da martxoaren 28an korrikarekin batera. Sanfuenteseko frontoian egingo diren pertsonalizatutako poltsatxo tailerrarekin. Guretzako programa hau korrikarekin bateraztea bereziki esanguratsua da. Korrikaz da lasterketa bat bakarrik. Euskarak atzean duen komunitate handi, anitz eta biziaren erakusgarri nagusia da. Korrikan parte hartzea edo korrikaren bueltan zerbait egitea, aurrei esatea da proiektu kolektibo baten parte direla. Ez daudela bakarrik, beren hizkuntzarekin. Milak eta milioka pertsona daudela, beraiek sentitzen duten sentimenduekin. Apirilak 25ean, adibidez Gallartan, disko arima iritsiko da. Aire Zabaleko disko festa bat izango da, eta izena eman beharri gabe nahi duena edonar hurbildu daiteke. Euskarazko festa bat izango da herriko plazan. Euskara festa ere badelako, musika ere badelako, espontaneutasuna ere badelako. Ez dugu nahi euskara beti solemnea izatea. Euskarak beste hizkuntzek modu berean, izendatzen ez dituzten errealitateak izendatzen ditu. Marie, Basajaun, Lamiak, ondari hore, edozein monumentu edo artxibo historiko bezain baliotsua da. Eta haiek bezala zaintzen da, erabiliz, transmitituz, bizirik mantenduz. Euskarazko escape room hau, mitologia horrekin, 12 laguneko taldeek elkarrekin pentsatu eta elkarlanean enigma bat konpondu behar duten esperientzia batekin aisialdiko jarduera berritzaile bat baino askoz gehiago da. Gure kulturak erregistro guztiak dituela erakusten du. Eta orain, Abanto Zierbanako auzoetan existitzea dagokio. Programako jarduera guztiak doakoak dira. Naturaltasunez esaten dugu, Hala izan behar duelako. Proposamen hauek udalerriko familia guztien eskura egon behar dute. Salbuespenik gabe, komunitate kontua da. Familia guztiak etortzea nahi dugu. Euskara oso barneratuta dutenak eta lehen urratsak ematen ari direnak. Erdigunean bizi direnak eta auzo urrunetan bizi direnak. Programa hau denentzat izan behar da. Eta amaitzeko, bilatzen duguna ondo laburbiltzen duen irudi batekin geratu nahi nuke. Programonen arrakasta ez dugu neurtuko ikasitako hitz kopuruarekin arabera.
eta ez da hizkuntza gaitasun mailaren arabera ere. Neurtuko dugu jarduera batetik, irteten eta arratsalde eder bat pasa ondoren etxera bidean, ia konturatu gabe euskaraz hizketan jarraitzen duen familiarekin. Une hori, jardueratik eguneroko elkarrizketara ematen den transizio natural hori da bilatzen duguna.